emakumezkoen kirola gero eta anitzagoa da, eta horren adibide gure gaurko gonbidatua ezoiko harri jasotzailea marka guztiak hausteko prest dagoena. Biba, Estefi Etxebeste. Kaixo, Estefi. Kaixo. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi eta zuek. Ongi. Arratsaldeon, Estefi. Arratsaldeon. Ongi etorri. Zer moduz? Ondo. Bai. Eseri lasai. Ederki. Bueno, Estefi, berehala hasiko gara zure markak eta zure jasoaldiak aipatzen, baina hasteko atzo jokatu zen Euskal Herriko harri jasotzaile txapelketari buruz hitz egin behar dugu. Patricia Martinek irabazi zuen. Ezusteko bat izan da hori zuretzat, espero zenuen bere izatea irabazlea? Ba, iarran denak uste ginen hainitzek irabazi hartzula, ez? Beti bera hor dagolako, ez? Txapela guzik eraunten, kriston lanak itentu. Eta lehen gurtin egia da Patricia Martinetzela hor, bertan, ez? Parte hartzen gurekin batera. Eta, bueno, azkenin lan ederra intzun, ez? Egia da hainitze zerbait izan duzula eta bolan joan zela, ez? Hortikan. Eta hori ez diogun merituak endu barrez, Patriziari bera kriston lan aintzun, txapelara mizun, eta kriston meritua dauki. Eta hori, nik uste neskatan bera dela adin gehien daukina eta guainik hortagola harria jasotzen, eta ordu niretzat kriston meritua dauki. Patricia Martin, 40 urteko galiziarra, Gurutzetako ospitalean mediku zirujaua, eta orain dela 3 urte edo hasi zen harria jasotzen, zu bezala ezoiko harri jasotzailea, esan genezake, horrek zer esan nahi du? Harri jasotzaileen perfila ere pixkanaka aldatzen ari dela? Hori da, azkenin, bera neska handia da, ez, alta da, eta ez zizkio harritiki gustatzen, niri ere ez. Eta pixkot bieko hor daukigu, ez, berdintasun hori, eta bai bestik egia da fisikoki gehienak ez igualzuk direla, eta gu garela pixkotatetzen garena hortikan. Eta, bueno, ez gu gure bidea igara egiten, eta pixkanaka igara irausten, eta demostratzen denari ere bai, ez zoiko fisiko bat izan eta ere, puntan egoten algarela bestikin batera. Estefi, zu ez zara Euskal Herriko txapelketan izan? Zergatik ez duzu parte hartu? Ba, rekorra inun abuztuak bedetzian ez, eta egia da ni mobiakin normalin naiz asko egoten, eta udan zan dugu kriston esibizio pila, eta abuztuak bedetzia eta gero inun rekorra eta gero zan nun kriston mobia, kriston mensaje pila, deiak eta hola, eta aparte esibiziokin eta lanakin eta dena, hori, nintzen guartu bialea ziatela inskripzio irekiera noizen, eta noiz bukatzen zen, eta iraian Iruñetikan nintzen, eta noiz izanen da ez, inskripzio azken egun, eta begitu nun, eta iraiak 4, eta begitu nun erloja, eta iraiak 5, ez da posible. Aztu entzizaizun? Ez da pasatu ziten, eta alare inun, idatzi nien, ze Gipuzkoan hori gertatzen bada, aukera daukizu beste lehiakideri galdetzeko, uzten dizuten parte hartzen, beraiek konforme balima daude, uzten dizute parte hartzen, bino Euskadin galdetu nun, ninun aldun guztia, galdetu deitu ezagize eta ez ziaten utzi parte hartzen. Eta, bueno, nire errua da, bino, nire ustez ere ez direla horren zorrotzak izan barri, porque beste batzutan ez dire, eta, bueno, Pena emango zizun, ez da? Kriston pena. Eta parte hartu izan bazenu, irabaztera joango zinateken? Bai, hori dudik gabe. Bai. Buruan hori zen eukan, ez da? Bai. Bueno, zuk parte hartu zenuen, zuk marka aipatu duzu, zure ibilbidea benetan izugarriari da izaten, abuztuan, 1 kiloko harri zilindrikoarekin 59 altxaldi eman zen izkion harri horri, eta inoizko markarik onena izan da. Idoiaren hobetu zenuen 3 gehiago altxatzen dituen. Bai. Horixe lortu nun, egiarran proposatu ziatenikan ez nun uste, inen nunik, enun kusten ere burua gai, ze idoia da, eta kriston markak dauzki, hori, ameka urte ziren intzunetik niri proposatu ziaten arte, eta erraten nun jo inorez badazan gai, ostras, ni gai izanen naiz, eta kriston dudapila, udan, kriston berua, nik Ramon Latasa plazan kriston rekuerdo txarra daukitez, ni beti kirola jarraitu dut, herri kirolak, eta joaten nintzen ikustera, eta plaza horren kriston rekuerdo txarra nun, eta ez nun nahin. Azkenin animatu ziaten, prestatu ginen, eta lortu ginen. Baina 59 altxaldi egin zenituen, eta entrenamenduetan hainbeste sekula ez omen zenituen altxala? Gehiena 58 ginen itun, Josebak erraten ziten, Joseba eta Imanolek erraten ziaten 58 emanun kristona izanen zela, eta egunin bertan hori aietu nintzen ikaraterra nien, nik uste dut gaur 59 martxuztela. Burutan hori naukin. Eta Joseak errantzen, kasualidadia ni Manolekin hori torri nahi zola sinbide, nik uste dut 59 martxuzola ere bai.
eta hola pasatu zen. Zunbilan izan da hori uda honetan, Ramon Latasaren oroimenezko festa handi horretan, hortxe egin zenuen marka, eta irudiak baditugu, begira, Estefi. Beste bat! 59, Idoia Etxeberriaren 2014ko marka, bota du! Nik inun alnun guztia egia erratu dut, eskez nun gehiago mateko, ja nintzen erdi zorabiatuaz lorikin gabe eta hola egondu nintzen. Hortxe ikusi zintugun, pasa-pasa eginda bukatzerako bero handia ere egiten zuen. Ez omen zenuen gehiagorako indarrik, baina nik nubait irakurri zut, 60 ere agian izan zitezkela. Bai, denboraz, bai, nik ikusi dut bideoa 10.000 aldiz, eta eraten ematen ziten denbora 60 garren aiteko, eta numero polita zanen zen. Hola zan duzen, nik patzen naiz bideo ikusten eta guain fresko nagoela erratu, 60 garrena sartzen zen, oroitzen naiz, nola egon momentu horretan tarratu neske zinun, nahi bartzun ni mino gehiago 60, eta ez zinun, egun hortan eske zinun gehiago. Kriston beroa izun, gaina bigarren tandako frontoia berotu zen eskak haitu ziren aizkoran, hasi nintzen ikan intzun kermanek rekosagaiak erabat ere bai, gero ni izan du nintzen, eta gero zehatu ziren eskak aizkolaik, eta plaza berotzen hasi zen, eta bigarren tandan somatzen zen jendin berua, eta kirolagrik ere gehiago ibilik, eta ez zinun gehiago, zinun. Zupi urte besterik ez dara matzazu, Bai. harri jasotzen, eta dagoeneko markak hausten hasi zara, markak hausten ari zara, harri jasotzailetzaren historian sartuta dago zure izena momentu honetan. Nola lortu duzu hain denbora gutxiren buruan honetara iristea? Nik uste ondun txustenan errua dela, ez? Azkenin ninun nagon, bai Joseba, Imanol, Jokin, ere eskola guztian norrek laguntzen diaten, ere bai ongi aukeratu dutela, ez? Nik gustura sentitzen naiz, azkenin ez da erraza, ez? Ni itxunan bizi naiz, eta itxunatik hori ora entrenatzerako gogua izatea, ez? Astin bitan joatera, ez naizela ontara bakarra dedikatzen, ez batxuztela beste lan egiten dut, guain ikasten nahi naiz, igual segitu arrazu rutina hori, ez? Eta azkenin, behiek motibatzen dizute, eta gero ere bai nire kuadrilla eta herrikukta, behiek maten diaten indarrakin lortu dutela guain naizen guzia. Eta nonde datorkizu zuri herrikirolekiko afizio hau? Nire kuadrian gatikan, erran dut askotan Iker Bizenteri segitzen diogula betidanik, ez? Berak odol litxundarra dauki, eta hori, nire herrikuk beti segitzen zioten, eta ni ere hoien harrimun hasi nintzen hortan, pentatloiak hasi ziren, hor hasi nintzen fijatzen indarrezko herrikiroletan, txinga, karritira eta pentatloia bola ibiltzen da, eta hortan hasi nintzen fijatzen, eta horixe, lagun bateko paritu ziten zoriontako pari dezala sorpresa horten, zen ni bakarriken nintzen animatzen, ez, hori probatzera, eta hor bukatu nun, eta hor txenago. Eta orain arte begira ze bide egiten ari zaren. Zuri, harri jasotzailetzak zer eman dizu eta zer kendu dizu? Mandizkit 1000 gauz, ez zingo nun erran gauz bat konkretua, bino askatasuna handia, ni izateko, ez? Azkenin herrikikitan jaio garenak eta beti daukigu, ez, izan barra gara hola eta ez gara soltatzen ez horren beste, hiritan eta badago azkenin askatasun gehiago ez zu izateko ezala do jendingatik do ez da indola esplikatu ongi. Eta orduan ni hau deskubritu nunikan, erranun, ni banoi leku batera ez ziten inoki zautzen, eta guain izan behar naiz ni, asko sufritu du lehenagotikan, eta aukera hori ni izatera inorrek izautu gabe, eta niri izautzia egiten hori da manditena, eta asko da niretako, eta kendu ditena, juergak. Adibidez, ez da? Bai. Zenbat, urtean zenbat botatzea dituzu gaur egun? Gaur egun gutxi. Itxungo inautik hori sagratu dire, randiot Josebari zerbait batu bar bali madit inautetan prohibido, eta beste guztia ez zitorren beste importa, baina itxungo inautik sagratu diren eretako. Marka jarri zenuen egunean, hor ospatuko zenuen. Horako egunetan ospakizunak egiten dira, ospatzen dira? Nahi mino gutxi, azkenin antidopin proba egiten dizute, eta edaten zorren beste ura gero ezintzula ospatu, ze aldiro zaude komunera joaten, ez dizu sartzen bihar den bezala dena, eta, sin mas, mino, ospatu ginen ongi, familia hartin eta lagun hartin. Estefi, zure beste ezaugarrietako bat da oinutxik egiten duzula harri jasotzen. Beti egiten duzu horrela? Rektangularraki normalin zapatak jartzen jut, bino beste harri guztikin gustatzen zit oinutxik. Zergatik? Estabilidadeagatik ni segurogo sentitzen naiz,
eta horixe. Lehen hasi nintzenik nitenun beti oinetakukin, bestirik usten nion nola izen ziren, eta gehienak zapatakin iten zuten, eta gero joan nintzen probatzen, eta azkenin nola hartu nion gustua, eta hortxe. Eta badagoe arrazoi estetikoa da, oinutxi joatearena, azkazalak pintatuta eramatearena, ze hori ere bada zure beste ezaugarrietako bat. Estetika hutsa da, ala badago hor beste arrazoi bat? Ez hori, nik eraten dena hankana, estabilidadia gehiena bilatzen dena azkenin zu hor zaudenikan nahizu alikta etekin gehiena zure gorputzari ez. Adibidez, rekorra inunikan ere bai, ibili nituen txandal normal bat, eta batzen alnun 300 bateko galtzak direla estetikoki politaguk, eta dena azkenin bilatzen zu komodidadia, eta hori, zu gehien etekin hartetzen aldiozuna ez, proba horreri do. Eta hori nik oinutxik estabilidadin gatikan, eta estetikoki azazkalak bai, eskutako. Hankak normalin, hankak denan hankak itxusi direta ez dira usteko modukuk. Estefi, udan lortutako marka eta gero, zein da zure urrengo erronka? Pues egiarran batxut 1000 gauz burudan, Josebakin solastu atxut, guainikan hor probak iten eta gaude ez, ikusten pixko, bino pixkanaka ez dugu nahi dena ja, ze azkenin jendik ikusten du zerbait eta nahi diztu gehiago eta gehiago esprimitu, eta azkenin bideo ez da oso luzia, nik behinpin ez dut usten ere bideo oso luzia zanen denikan, nik hola dezitu dutelako, bino bai gauza bakotxa bere denboran eman, eta hori hurrengo urtera begira igual zerbait prestatuko dugu, eta guaina gara probatzen, eta azkenin Joseak eraten du 2 urte txuzur erekin, ez da 2 urte guainik, hilaute honen bukaeran irentxut 2 urte, eta hori erratit guainik ez dizut izautzen, ze zure limitik zein diren, ze berak ere, nik ere ez dakit zein diren ere limitik, orduan guaina gara pixko deskurritzen dena, presio hori gabe. Hemen erki gaude, elkarren gandik hurbil, gu galderak egin eta zu galderak erantzuten, baina beste nonbaitetik ere iritsiko dira galderak, eta galdera sorpresa badukagu zuretzat. Begira, ikusi, ea norke egingo dizun galdera. Arratzaldeon, badakizu nor nahi zen, zuri egurra ematen dizuna. Pare bat galdera dazkat zuretzako. Zein plaza izan da orain arteko kutxutena zuretzako? Eta bestea, aurrerantzian ze helburu jarriko ditugu? Hau esan da, arratzaldeon biba zuek. Entrenatzailea, behin baino gehiagotan aipatu duzuna. Bai, azkenik errandut ez, beti nire giputxiar atxa dela ez. Ze azkenin hori beti errate dute kanpotik tortzia eta hemen hola hartzia eskuzabal ez dela aixa, ni beldurrak intorri nintzen dudik gabe, ze herritaku hori beti gara itxigu, kostatzen zigu gehiago, eta jo, behiek irekideaten bezalatik ez dago preziorik. Eta guain kontestuko dioz bere galderari. Nire plazarik, niretako politena do unkigarrina zandu zen nire herrin bertan, nire lemizko plaza, izginula itungo inautetan. Egon du nintzen inautik kontrolatzen, zebazken egun inarri ziaten plaza, eta erraten, inbarko zerbait polita. Hasi berrian nintzen, eta ordu ninun lagunak eskatzen ziaten favorez plaza bat horriteko eta lemizko horriteko. Aninun, amari eskaini nion, eta oso unkigarria zan duzen, ze Joseba eta Imanol ere etorri ziren itxunara, eta beraiek ikustian ere herri niri laguntzen ere lemizko plaza, gero nire atxa parin, anaiarrebak parin, eta nire inguruko jende guztia niri begira, hori unkigarrina. Eta hurrengo erronka ez dut erramartzea, bestela berak itutu galdera, eta berak gero botako bronka errategatikan. Orduan hori, ikusko da, ez? Azkenin sorpresa guztia ongi dago, eta ikusko da. Euskal Herriko txapelik ez, Euskal Herriko saririk ez, baina ingurukoena bai ez da, zeuk aipatu bezala, zure lagunena, senidena, inguruarena, badukazu bultzada hori txapel guztiak baino gehiago baloratzen da? Bai, azkenin nire ustez zure bidea egiteko ondunez bazu base bat ez duzula burutan daukizuna lortzen do horren aixa lortzen. Niri azkenin lortutenak bai kostatu dit nire lana, bino gutxiko kostatu zit behiek ondun izan, eta hori niretako ez dago txapelik hori eskertzeko. Ni hartu nintzen aian inunikan minuto bat kopakin kanpana teknikan, nire herriko kuadria guztia joan zen, aurrak ere bai kikik, eta
nerekin intzuten Gari Garmendia eta guztak ere bai marka personala, ez? Eta errantziaten, ze polita, ez? Fronton erdia zela zure herria, eta ze meritu daukizun ikundikan aizarna zabalenio jende guzti hori muitzia, eta niri hori errantziaten ikan beraiek, ostras, eske egia da, osea, behiek hemen gudire eta bai dago bere jendia, bino eske ni naiz urrutikoa, eta eske nire jende guztia hemen dago. Eta azkenin hori, hori eskertzen da pila bat. Ba, zure jendeak hemen egona izan dut, beste galdera bat ere badugu, bai? Guz ezagunean orden. Kaixo, eguerdion, biba zuekako famili guztia. Ze ongi, Estefi. Gaur zuri tokatzen zaizu, ni zantan nago eta gaur zu. Eta ni itxundarra bazala arronago, oso arronago gainere nola ez ba. Mundu horreten ibilitan nago urte honitz, herri kiroletanko mundun. Eta zu horre ikustia emakume bazala harri jasotzen, eta gaine markorik egiten, haitz arronago. Eta nire galde modu da, Estefi, noiz arte duzu asmola segitzeko, markorik egiten, eta sorpresa horik ematen, onarik, ongi segi eta musu bat handia. Aio! Hortxe gure laxaro. Bai, laxaro handia. Bueno, azkenin nik kariño asko diot, ikundarrantzat joaldunak oso importanti dire, eta nik txikitatik laxaro kusi dutez joaldun bezala, oza, nire badire joaldunak, bino azkenin laxaro zenez hor beti tutukin joaten zena eta hori, eta ere herri kirol mundu nibili dena, eta bera ere beti dago nire urbilin aldun guztitan tortzen da, eta animatzen dit, nire itxe ondun bizi da ikunan ere, tortzen den ikanan egoten da, berak ere batxu harri batzuk eta eskaini dizkit, eta badakit bere ilusioa zanen zela nik harri horiek erabiltzean ozbait. Nik erraten diot aietuko dela eguna, hemendikan hori erraten diot, ez diot inoiz errana, minio seguro nago bere harrik ibilko txuztela, eta noiz arte, gorputzak aguantzen diten arte, eta Josebak limitik arrautzen dizkiten arte. Oso, orduan pixkatean oraindik bai, esan duzu betirako ez duzula ikusten, baina pixkatean oraindik bai. Bai, pixka batin bai. Beste errekor batzuk puskatzeko asmoa badaukazu oraindik. Bai, eta txapelen bat ere bai. Txapelen bat ere bai. Eta momentu honetan, gaur urrian gaude, gero azaro etorriko da, ze fasetan zaude, hau ze izaten da, egurra emateko garaia, atxedenaren garaia? Pues guain arte hori, Joseba Kinta ibiltzen nintzen harrin eta hola bakarrik, gero nereka guzta ere bai entrenadore batzuk hartutut, bino ez dut sobera azertu ez, sobera gustura nahi zibili, batzukin bai, bino nahi nun pixko geixio ez do beste gauzatzu bilatzen itxun, eta harrapatu dut bat, nire harri jasotzen ibiltzen den Gari Garmendian eskerrez, bere entrenadore fisiko bat presentu ziten, eta hor gabiltza Gari eta biek, pixkot prestatzen ez, ze guain ez dugu deus, ez dugu txapelketarik ez deus, orduan pixkote gorputza prestatzen ez, nahi dugun gauzatako do nire urrengo erronkarako, eta Odei Lopezekin nabile prestatzen tope, berak nire limitik atetzen dizkit, hori ez da harria bezala, azkenin prestakuntza difentik dire, hemendik eskerrak maten dizkiot berari ere bai, ze arron importantia ere bai da nor elegitzen zuen harritik kanpo, eta ez bakarra entrenadore bezala, gero persona bezala ere bai betetzia, eta hori, berak betetzen dit momentuz dena, eta hortxe gabiltza ez, prestatzen, eta saiatzen dena ongiatetzia. Eta etxekoek ze esaten dizute, irakurri dute hasiera batean aita eta amona ez zeudela oso konbentzituta, baina azkenean? Azkenin bai, azkenin lemizko bitxalekukin itxunak beraieko parillo zizkiten, lemizko atxak eta bigarren amatxik, eta konten dauden, eratxa plazaz plaza hiltzen da nerekin, etzio gustatzen hor ondun egotia jendik ikustia, bino, bera publiko hartin eta beti hor dago, eskertzen diote hemendik handena, ze beti dago nire ondun eta apoiatzen, amatxik ere bai beti erraten dit, telebista zante hor alimazu, erran niri zer dutan ibisteko telebista. Eta horixe, eta nahi arrebak ere, beti handik doen mendikan saiatzen dire nire ondun egoten, eta hauti jo bat txiki bat, eta horrek nire kamiseta jazten dut erraten du ni bezala harri jasotzaile izan mardula. Eta nahi harri ez dio sobera grazirik iten,
Jusko da, mendik urte batzutara, ze pasatzen. Orduan zuere ari zara pixkanaka erreferentzia sortzen, ezta? Bai, azkenin hori, eta ikusten zuerez, herriko txikiri, haitzen diozu ikusten diaten ni ostalaritzen haitzen ez lanin, eta ikusten diaten lanin, eta ai, Estefi, eta haitzen diate arpegi batekin, eta harri jasotzaile, ez dakizte, eta ni nahi dutzu bezala, eta gero gurasuk tortzen zikita, ez dira itxin geldirik egoten hartzente almohada, eta zu bezala, ni Estefi bezala, eta hori haitzia ere ez, itxin nola haitzen direla zure herriko aurrak, eta poza ematen dizu azkenin. Ba, Estefi Etxebeste, eskerrik asko bisitan etortzearren, ziur gaur etxean begira egon diren ume askok ere gauza bera pentsatu dutela, eta jarraitu zazu lanean, gogor, eta errekorrak eta zure ametsoiek aipatu ez dizkiguzun ametsoiek iristen diren. Mila esker, Estefi. Eskerrik asko.